lehenko egunean gertatu zitzaidena, hori, etxe ondoko todazienean. Eta, ze gertatu zitzaizun, ba? Ba, nengoen gauzatzuk erosten, eta mostradorean ordaintzen nengoela, saltzaila txinatarra dena, batean, han zegoen hankabiko bati, akarre egiten, eta izu, mesedez, lapurtzen, omen zegoen. Ba, todazien batean, bai. Eta, tipo, zaki zer, azkenan urbiltzen zaio, eta erakusten dio, Polizia Nazionalaren plaka, ni txundituta, eta harten dio, te bale con esto? Baina, hoi aspaldiatzen ikusten, ez? Eta hola, arro, joaten da dendatik, eta bertzea hitzaian bertzeak, eta ni ere hor txundituta, ez? Eta, bueno, bakizu, eske, behaiak legeak iten dituzte, eta, bueno, imposatu ditue, eta, bueno... Bai, neko oso garbi dut, hemen... Betiko asuntoa, impunitatea... Boteretsuak nagusi, eta gu, El que hace la ley hace la trampa. Estatontako lema, bainoski, oinarrizko zutabe bezala, impunitatea, horretarako gobernuak, diru bereziak sortzeko premia, orazten da problema, interes pila, legez kanpoko, zerbitzuak ordaintzeko moduen bila, honetan, benetako botereak zerikusi handia, inorrez da salbu, zarzuela kuska badu, epaileek ere estaltzen dute hainbat ustelkeri kasu, demokraziaren euskarrietako bat, botereen berezketa ez da serio hartzen, eta auzitegi nazionalak politikoak esandako ariamen, gainera, abokatu eta burokrata ustelak nahi dutena egiten dut hemen, kazetari frankistak elkartu, albisteak itundu, eta nola ez desinformatu, guztionen zerbitzura eta guzainduz polizia, estatuan ohitura nazional sozialista, eta telebista, si puede te despista, deus estu impunitate kulturala, eta errepresio estrukturala, osasuna eta justizi erreala, justizi erreala. Zigorga, betasuna, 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 zigorga, betasuna. Zigorra, itzitzusia, mundu eronetan banatzen duena mafia. Ta ez dago bat, mafia anitz daude, denek dutaien berri, bizizaren tokian galde. Dendariak, auzokideak, zigor gabeko Rambo, oien zemaien esklabu gaizoak, hausarten gainean lorezko erramu, kontu zure aguarekin, ta ez izan babu, aski ongia bisatuik zaude orai, zazpigarren pisukoa komisarioa du anai, eta soldata pekuiriko epaile, justizia banatzaile dena, laguniko bena, armadun, Rambo alguztidun, aspertzen direnean, todazienean labur, saltzaile txinatarra baina ez dako kiltzen, baina txakurrak plaka erakusiz du isiltzen, legezko bortizkeriaren, banatzaileen kontra, zer dezake satzailearen, oiutxo sortak, zer epailek, polizik, politikok, babestuko berdenda eroiak urrutiko, ta ustelak bertako, gutako, aberatzen gehiagikeriak zigor gabeko. ¿Qué tembla, Lester? Bai, egiutxa da. Aquí la broma s'ha acabat, hasta el t'ha tingut i no tindrà rascat. Allà la nit va ser, els gossos de cacera et van venir a buscar per tancar-te en una bruta claveguera. Quina serà la condemna propera? Aïllament total o cremat a la foguera? Primera, segona, tercera hora de reclusió, serà dura l'espera. La societat del capital està convertint a l'home en un autèntic canibal. Instal·la restaurants de menjar ràpid a totes les ciutats, bons àpats, menús barats, promoció perfecta, ja esteu tots infectats. No ploris, no, que no vindrà la mama. Jo no he vingut aquí per la manta, el drama d'Osama. Conservem a la memòria la nostra història. Els nens perduts del franquisme encara no saben ni com es deia el seu pare. Que li preguntin a José María. M'agradaria saber el que els hi contestaria. Recordeu, nanos, estem rodejats, la vostra intel·ligència us ajudarà per lluitar plegats. Soc el·lès avui aquí amb el Selecta i tant. Anem en compte allà fora, això és el més important. Betasuna, zigorga, betasuna, zigorga, betasuna, la impunitat no és per nosaltres el signat de la fortuna. Zigorga, betasuna, zigorga, betasuna, zigorga, betasuna, la impunitat no és per nosaltres el signat de la fortuna. Zigorga, betasuna, zigorga, betasuna, zigorga,
betasuna, La impunidad nos va a nosotras, asignatura, fortuna.